Nafarroan bada erreklamazioak azkar, doan eta profesionaltasunez ebazten laguntzen duen sistema bat. Aukera berdintasunaren arloko arbitraje batzordea da. Desgaitasuna duten personen eskubideak bermatzeko egiten du lan. Arbitraje batzordea desgaitasuna duten personen eta enpresa eta erakunde pribatuen arteko gatazkak ebazteko modu erraz eta doakoa da. Inor diskriminatuta sentitzen bada edo irisgarritasun oztoporen bat topatzen badu, laguntza eska dezaioke arbitraje batzordeari. Batzordeak bi alderdiei entzuten die, eta konponbide bidezkoa, azkarra eta kosturik gabekoa bilatzen du. Desgaitasuna duen persona batek, enpresa edo entitate pribatu baten kontra erreklamazio bat aurkezten duenean, esku har dezake arbitraje batzordeak. Adibidez, ezin bada lokal batera sartu edo ezin badu komuna erabili edo tratu ezberdina jasan badu. Batzorde honek ez ditu jorratzen administrazio publikoekiko kasuak edo delituren bat tartean dutenak. Prozesua erraza da. Personak eskabidea aurkezten du. Batzordeak aztertu egiten du, eta betebeharrak betetzen baditu, arbitro bat izendatzen da. Arbitroek gatazka ebazten laguntzen dute. Adiskidetzeko eta ados jartzeko ahalegina egiten da hasieran. Adostasunik ez badago, batzordeak laudo izeneko ebazpen bat ematen du. Urrats horrekin akitzen da arbitraje batzordearen lana. Batzordea buru batek eta 3 arlotako ordezkariek osatzen dute. Administrazioa, desgaitasuna duten personen mugimendu asoziatiboa eta enpresen sektorea. Denak batera aritzen dira aukera berdintasuna bermatzeko. Arbitraje sistemak abantailak ditu alderdi guztientzat. Desgaitasuna duten personentzat, haien eskubideak babesten dituelako kosturik eta izapide zaili gabe. Baita enpresentzat ere, irisgarritasunaren eta berdintasunaren aldeko haien konpromisoa agerian uzten duelako. Horrez gain, lagungarria da gatazkak adiskidetzearen bidez eta justiziara jo beharri gabe ebazteko. Aukera berdintasuna ere babesten da. Gehiago jakin nahi baduzu edo erreklamazio bat aurkeztu nahi baduzu, aukera berdintasunaren arloko arbitraje batzordearekin harremanetan jartzaitezke. Zuri laguntzeko gaude. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Navarra, una forma de funcionar. Nafarroa, gauzak egiteko dugun modua.